Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Zizurkilgo duatroiaren laugarren edizio hontara, plazerra da gaurkoan, zuekin egotea eta dagoeneko Euskadiko duatroi zirkuitoan bere leku egin duen froga honetaz ere gozatzea. Aurtengoan gainera Euskadiko txapelketa ere bada Zizurkilgoa eta honek ziur, aurpegi ezagun ugari eta lasterketa benetan azkarrak ekarriko dizkigula. Froga honek Zizurkilgo herria ezagutzeko aukera ere emango digu, lasterketa zehar, Elbarren auzoa, herriguneak eta bar inguratuko dituzuen kaleak ikusiko ditugu, 3000 biztanle inguruko herrian gaude gaur, eta noski Gipuzkoako lurraldean kokatzen den, Tolosako eskualdean eta Izondoko bailaran dagoen herria da Zizurkil. Gaurkoan ez nago bakarrik ordea, nire ondoan duatroi zein triatroietan nik baina esperientzia handiago duen lagun badaukat, Andoaindarra, Zumeatarra taldeko partaide eta besteak beste, aurten lehenengoz ospatu den Andoaingo duatroiaren antolatzaileetako bat ere bai. Ongi etorri, Maria. Mi esker, Beñat. Gehiago luzatu gabe, errealizazioan prest daukagun bideo bati emango diogu sarrera, hain zuzen lehengo urtean ospatu zen Zizurkilgo duatroian 3. edizioaren laburpen bideoa. Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, Suizan ezik tanadago prest. Eskura zauden ametsak, benetakoak ez diren referenteak, gaizki sentitzen zara, lasai ez da zure errua, kanpotik zatoz, gu ez dela bizitzera, arauak jarraitu ezkero lortuko duzu, kuadrian sartzea. Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zirkonen erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, Suizan ezik tanadago prest. Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ikusi bezala bideoan lasterketa zirraragarriak izan genituen iaz, emakumezko zein gizonezko lasterketetan bietan ala bietan, eta hori ez, Ainhoa Muru eta Helene Alberdi izan ziren emakumezkoen lasterketan nagusi, Joanes Goitisolo eta Urko Erran gizonezkoetan, eta ordu beteko lanaren ingurukoak izan ziren ez biak ala biak, Joanes eta Helene gailendu ziren bi lasterketetan.
Tamalez gaurkoan Helene ez dugu gure artean, baina iazko favoritoetan izan ziren guztiak gaur ere gure artean ditugu. Eta urtengoari begira jarrita, azken hilabetetako lanaren fruitu da gaurko duatloia, lantalde antolatzailearen 11 bilera, material prestaketa, baimen eskaerak, ez da erraza horrelako froga bat antolatzea, baina errezago da noski herriaren implikazioarekin eta hemen zuekin azken egunetan zehar, eta gaur goizean bertan, lasterketaren prestakuntzan grabatutako irudiak. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Neri begira, esan zenidan, jasan ezina nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, urtzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segura ez aspertzea ez aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirudien arre. Saiatzen naiz, ez dirudien arre. Arazoan inintzen. Bueno, Josu, egunon. Laugarren duatloia, nola junda pixkate prestaketa edo nola ikusi zu hau? Bueno, laugarrena da, eta laugarren denez pixkat besteak baino errazagoa agian, ja gauza asko aurretikan ja bideatuta dauzkagu, baina ere betiko ilusioarekin eta betiko gogoarekin dena ondo bat atetzeko gogoarekin. Nola hartzen du herriak duatloia? Herria prest dago, voluntariok nola daude? Bueno, herriak nik uste gero eta gehiago barneratuta dauka hemen egiten dela horrelako ekintza bat. Bolondrez asko behar dira horrelako ekintza bat egiteko, aurten ere 100 piko daude eta, bueno, aprobetxatu nahi dut behai eskerrak emateko. Honea atzaldea pasada gurekin eta laguntzea horrelako ekintza batean zolatzeatzen ari eta, bueno, nik uste gustua hartzen dula herriak horrelako aproba bat. Vale. Zer suposatzen dio danenari duatloiak? Aniztasuna batez ere danenak, futbola da, txirundaritza da, alterofilia ere, eta orain dela 4 urte duatloia ere bai, eta bueno, beste ekintza potente bat, horren inguruan jende bat asko dago, gaur 200 partaidetza inguru daude, Euskarriko txapelketa, eta bueno, ematen dio sendotasuna, ez da, eta aniztasuna baita ere. Perfecto, eskerrik asko. Aba, Gema, Eguerdion. Zemarren duatloia aurten zurea eta nola prestatu zu aurtengo? Laugarrena. Hasi zinatenetik parte hartu dut, herritar bezala eta hemen aurten ere. Zer suposatzen du zuretzako hemen Zizurkilen bizita duatloietan parte hartzea? Jo, etxen korritea. Gozada bada hemen korrikaitea parte hartzea, ze jende mundu guztia zurekin dago, animo guzti zutzako dira. Eta horrek urduri jartzen dago. Oso ondo, pasarteon. Eskerrik asko. Hau, Paritza, txaldeon. Zuzurkiko laugarren duatloia egitea zoaz, zenbagarren duatloia zuretzako, nola prestatu duzu hau? Zizurkiloa lehenengoa netzako, aurreko urtetan arrazoi ezberdinengatik ezin zen etatea, baina bai egia, aurten ando bainen, eta oinatik baita ere atea gehala, eta aurtengo 3. izango genuke. Zu astea zu arratzea, ondoan gaude, zer suposatzen du zuretzako Zizurkiko duatloian? Etxetik bertan dualoi bat eukitzia daukan antolakuntza guztiakin eta suposatzen du guztiakin, gutzako oso polita da, azkenen egunero entratzen duen errepidetan korri eta biziletan ibiliko galako, eta ingurun ambientea dena sortzia kirolan ingurun, beti da polita gutzako. Oso ondo, bazortean. Eskerrik asko. Ikusi ditugu aurtengo prestaketa lanak, ikusi ditugu danena elkarteko zuzendariaren elkarrizketak, ikusi ditugu herritarren elkarrizketak, eta hortxe dugu, irudia irteera marrakoa, denak prest daude, aurpegi ezagunak tarteko, favoritoak ere tartean izango dira, gero aipatuko ditugu, baina dena prest Zizurkilgo herrian, duatloiari berari hasiera emateko, hasi aurretik askar egin beharreko lanak gogoratuko ditugu, hasieran 5 kilometroko sektore badute korrika egin beharra, ondoren 20 kilometroko
20 kilometroko ibilbidea dute bizikletan egiteko, danena, Zizurkilgo Ubare auzoa gurutzatuz, eta gero Zizurkilgo herrigunera igoaz, eta amaitzeko hirugarren sektore bat berriro ere korrika egingo dutena 2 kilometro terdikoa. Aipatu bezala lehenengo sektorea korrika 5 kilometroko hori 2 itzuli eman beharrekoak dira, Fraisoro aldera igota gero Fraisoro bera jetxi eta Ubare auzoa gurutzatuz, Ubare auzotik berriro ere buelta egin, eta Pasusgo zubia pasa ondoren berriro ere Fraisorora igoaz, bigarren itzuliari hasiera emanaz. Bizikletan ere 2 itzuli eman beharko dira, Adunako herrigunera igoaz eta Zizurkilgo herrigunera igoaz, biak aldapa pikoak igo beharrekoak eta jaitsiera azkarrak, non bihurgune pare bat ere badauden arriskutsuak, eta azkenik lehenik egin den sektore horri itzuli bakarra eman beharko diote. Dena prest irteera marran, azken kontaketak, azken urduritasunak, denak prest, favoritoak ikusten ditugu lehenengo lerroan, hauek ziztu bizian aterako dira, eta azken segunduetako kontua da, Maria, horrelakoetan zer sentitzen da? Bueno, urduritasuna, nire kasu negarguri askotan, baina, jazta lan egina da, orduan disfrutatzea eta aldan da hobena egitea. Bai, horrelakoetan pentsatzet, etxeko lanak inda daudenean betire erresago dela, ezta? Nik uste urduritasuna handiagoa dela, etxeko lanak inda daudenean. Bai, presio da. Hor bat edo bestek izango dute presio latza, hau aipatu bezala Euskadiko txapelketa ere bada, beraz, hemen Euskadiko txapelduna dago jokoan. Hemen gizonezkoak prest, denak ere ordulariari martxa emateko prest. Eta eman da irteera, aipatu bezala hasi eta segituan hor dugu Fraisororako igoerako malda, normalean urtero aurreko edizioetan diferentziak markatu dituen aldapa da, eta aipatzearren, akaso Maria egokiago aipatuko duzu, baina hor lehenengo momentutik ikusten da urko bera tiratzen. Bai, nik uste korrikako lehenengo sektorian urko dela bentaja edo abantaila gehien aterako duena. Gero ikusi beharko da bizikletan ze gertatzen da, baina ikusten da. Urko irikitzen ari dela eta Joanes atzetik duela. Ez du askatu momentuz. Bai, ikusten da ez, hor metro batzuk egin dituzte gainontzekoengandik, lehengo urteko irudi berdin-berdinari gara ikusten. Irudi hauek esan ezkero 2024 urtekoak direla ere sinustuko genuke. Urko bera erritmoa markatuz, Joanes ondo pegatuta, metrorik utzi gabe, eta Mariak aipatu bezala, ez? Hau izan daiteke urkoren sektorerik egokiena edo egokien moldatzen dena, bera komodoen dagoena, eta ikusi besterik ez dago, ez? Erritmo azkarra, 3 kilometro inguruko erritmo emango dute hauek azkarra egiten dute korri, eta hortxe ez, Uliazpiko egoitzari itzulia eman, eta igo diren aldapa beretik jaitsi beharko dute, ondoren Ubareko auzora gerturatu eta Ubare auzoa bera gurutzatzeko. Zizurkil ezagutzen ez duenak eta Fraisoregoko aldapa igo ez duenak ez du ezagutzen sufrimendua zer den. Aldapa hori lasterketa hasieran min handia egiten du eta hor neurtzen ez bada, ondorengo kilometrotan nabretu ezakezu. Ikusi dezakegu urko aldapa bera ondo bota dela eta Joanes saiatzen nahi dela atzetikan mantentzen. Bai, Joanesek badaki ez diola utzi behar metrorik ere, aurreko urteetako esperientzia ere badu, eta ikusten ari gara ez. Horretan saiatzen ari dela, urko bera karrera tensatu nahian, diferentziak egin nahian lehenengo momentutik, eta lehen aipatu bezala ez. Bi hauen arteko lasterketa oraingoz behintzat markatu da, gero ikusi egin behar bizikletako sektorean zer gertatzen den. Baina korrika erabat hautsia dago da, jada karrera bera, 5 metroko diferentzia bien artean, baina atzekoenganako diferentzia oraindik eta nabarmenagoa. Hala ere horrez dugu aztu behar, Mikel Arrasate bertan dugula, eta Mikelek bizikletan nahiz eta orain pixka galdu, bizikletan berreskuratu ezakela, eta hirukote hori dira badibidez, Andoaingo Duatloian lehenengo podiuma osatu zutenak. Hala ere Paul berezi hartuare hortxe dugu, Ainorgan irabazlea, eta bistaz ez dugu galdu behar. Bai, lehen gortean ikusi genuen, ez? Lehenengo sektorean erabat bien arteko lasterketa bat izan zen, bizikletako ere bai, baina bizikletaren azken metroetan, bigarren taldetxo bat sartu zitzaien aurrean zeuden bi hauei, alegia Joanesi eta Urkori, eta korrikako sektorean dudak izan ziren, ea zein izango zen Joanesen eta Urkoren papera, ez? Naiz eta gero gailendu ziren, atzean ere lasterketa egon badago, naiz eta segurasko, hemen streamingean behintzat ikusiko ditugun bi aurpegiak hauetxek izango diren.
Joanesek berak hartu dio distantzia bat, distantziari mantentzen ari dela dirudi, distantzia hori lotu nahian ari da, eta urko bera, era bat erritmoa markatzen, eta lasterketaren paperak mai gainean jarrita. Bueno, urkok badaki, Joanesek gero bizikletan gogor eman diezaiokela, orduan diferentziago tarteak iriki nahi baditu, korrika ireki beharko ditula. Biak ala biak orain Ubareko auzoko mugara iristen, hor 180 graduko bira bat egingo dute, eta erreka baztarretik hartuko dute bidea, berriz ere pasuz alderakoa, non pasusen bertan ja irteera hastear egon behar duen, 2 minututxo faltako dira emakumezkoen lasterketa hasteko, gizonezkoak 4 eta 4 denetan abitu badira ere, 4 eta 20an abitzen dira emakumezkoak, eta aurrez aipatu dugun prozesu bera hariko dira pasatzen emakumeak beraiek ere. Urduritasuna, ziurgabetasuna, dena borborrean, eta ziur aski lasterketa bera hasteko gogoa ere bai. Bueno, emakumeen artean gaur galdera da zein gelituko da podionetik kanpo. Maili marketugu, Ainhoa Murua, 4 aldiz joko olimpikotan egondakoa, Paula del Pozo, orain dela 2 aste Espainiko txapelketan 3. postua lortu zuena, Cecilia Ramirez, Bilarko duatloian aurreko astean irabazlea, orduan, zein gelituko da gaur podionetik kanpo? Ez da berrixi asmatzen ez. Aurreko urteetan izandako korrikalariak ere punta-puntakoak ziren, baina aurtengoa Euskadiko txapelketa izateak ere lagunduko du, eta Mariak aipatu bezala, ez? Punta-puntako jendea daukagu, zer esanik ez Mailirengatik, 2 ediziotako irabazlea, Ainhoa Murua bera ere 4 Olimpiar Jokoetako irabazlea, Paula del Pozok kurrikuluma ondo betea du, eta Cecilia, akaso hemen lasterketa honetan ezagutzen ez badugu ere, ziur aurreko marretan ibiliko dela. Hasiera emana emakumezkoen lasterketari, hortxe doaz denak, lehen gizonezkoek egindako bide beretik, Fraisoron gora, eta hemen ere aurreko urteetan behintzat, bide bereko lasterketa ikusi dugu lehenengo ediziotan ikusi genuen Mailik lehenengo momentutik karrera apurtua zuela, Urko eta Joanesen estrategia berdina jarraituz, eta lehengo urtean Helene eta Ainhoa bera izan ziren lehenengo momentutik nagusi, eta ezberdin diferentzia nabarmenak markatu zituztenak. Hemen Urko eta Joanes, ja dagoeneko Ubare auzoa gurutzatzen, eta ezberdintasuna markatzen. Hemen berriro ere nesken lasterketarekin, Maria? Bai, bueno, hemen ikuste dugu, Cecilia buruan dijoala, Paula del Pozo jarraitzen ari zaiola, ematen du, alere, tarte handia zala irikitzen ari talde handitik, baina, ikusten ditugu lehenengo lasterketan noa joazte, eta Paula, Cecileri heltzen ari zaiola. Igoera hau esan deguna oso gogorra da, eta Cecilia aurreko gazten Bilarren, ezagutu ditu horrelako aldapak. Bai, Cecilia beraren palmaresari begiratuta ere, ikusi dugu punta-puntako kirolaria dela, mundu mailan zehar konpetitutakoa, eta egia esan lujo handioa da maila horretako kirolaria gaurkoan zizurkilen gurean izatea. Hemen gizonezkoen lasterketa burua, Urko bera metrotxo batzuk gehiago eginda Joanesen gan, eta lehenengo itzulia eginda. Hortxe burutzen du lehenengo itzulia, eta berriro ere Fraisoroko aldapan gora, 2. itzulia hasita. Zakibanik, guaintxe Urko tarte de zabala o ondila iriketzen ari zaio Joanesei. Nik uste dut Joanes, lasterketan nahiko kontrolatu daiko duela, baina min egin dezake, tarte honek min egin dezake. Bai, nik uste Joanesek buruan izan behar duela, ez? Urko ezin duela pistatik galdu, ezin diola pista galdu, hain zuzen Joanes bera bizikletan fuerteago egon badaiteke ere, behar duelako distantzia bat, gero bat egiteko. Eta hementxe ditugu, Cecilia eta Paula buruan jarraitzen dute, tartea ireketzen ari dela ematen du behintzat beste nesekin alderatuta, baina ikusi beharko dugu ze lasterketa hasi berri da, eta zizurko godatuleia oso luzea egin daiteke. Bai, lehen aipatu bezala gizonezkoen lasterketan, hemen ere badirudi ez, lehen urteko irudiak direla, pertsonak aldatuta, lehen urtean Helene eta Ainhoa ziren, oraingoan Paula eta Cecilia, baina biak ikusten da nagusi, metro batzuk hartuta, dagoeneko aldapan behera, eta metro horiek gero lasterketan zehar errekuperatzen ere koste egiten dira, ezta? Bai, gehien bat, aduna gora, metro gehiago galdu daitezke. Orduan, hemen asko neurtu behar dute, lasterketa esan deguna, naiz eta motza dirudi luzea da, eta, 3. postuen oraintxe ez dakigu zein dijoan,
baina bueno, tartea ireketzen adiri da besteekiko. Bai, Mariak aipatu bezala lanak azkenerako ere luzeak dira, emakumezkoen lanak gutxi gora bera ordu eta bostean izaten dira lasterketa buruarenak, eta gizonezkoen kasuan ordu bete azpitik, 55 minutu inguruan dago errekorra, eta errekorrak berak aipatzen hasita, akaso aurreko urtetako palmaresa gogoratuko ditugu, 2022 urtean Maggi Marquet eta Urko Erran izan ziren nagusi, 2023 Maggi Marquet eta Joanes Goitisolo, iaz lehen urtean Helene Alberdi ikusi genuen eskuak altxatzen Joanes Goitisolorekin batera, eta gaurkoan ikusi egin beharrez. Ematen du paperak emakumezkoetan behintzat aldatu direla, naiz eta ez dugun ikusi Maggi eta Inoa zein lekutan dauden, pentsatzen dugu talde jarraitzaile horren lidergotzan egon daitezkela, baina Paula eta Cecilia metro batzuk hartuta. Bai, momentu honetan Paulak hartu du burua, ez dakigu amaiera arte hor eutxiko dion, baina momentuz Ceciliaren aurretik jarri da. Eta hementxe ikusten dugu Urko ematen duenez, Joanesi tartea zabaltzen ari zaiola. Bai, oso momentu garrantzitsuak dira hauek lasterketakoak, ez? Urko berak bizikletan denbora galdu badezake ere, orain egindako tartea izan daiteke gero eskuak altxatzeko nahikoa izan altzaiona, eta lasterketa hauetan 55 minutuko lana izan da, segundu guztiak kontatzen dute, metro guztiak kontatzen dute, eta hori ikusten da, berak ere badaki, goiengo esfortzuan dijoa mutila, ikusten da, besoak ere egoki mugituz, hankada luzatuz, eta aurpegian hiri ikusten zaio, ez? Ez dijoala lasai dena ematen ari dela, eta gordetzeko gutxi daukala. Hori da berdintzen gaituena, arpegi horiek berdintzen gaituzte, velozia ez, baina dena pasatzea gara momentu hortatik, eta ikusten da, Urko eroso ez dakit joan momentu honetan. Eta hortxe ez, Cecilia eta Paula Ubare auzoa gurutzatu eta dagoeneko 180ko itzuli hori eginda, berriro ere irteerara bidean, bigarren itzulia prestatzeko asmoz, eta hor gurutzatu diren hortan ikusi dugu ez, Ainoa eta Maggi zetozela, aurreratu dugun bezala, naiz eta metro batzuk hartu dituzten ikusten da ez, biak ere lasterketaren barruan jarraitzeko gogoa dutela, lehen Mariak aipatu du, emakumezkoen lasterketan zaila izango zela asmatzea zein geratuko zen podiumetik kanpo, baina podiumeko jokoan zein lau dauden argi markatu da lehenengo momentutik. Bai, eta gaurkoan podiumetik kanpo galitzea, nik uste ez da beste lasterketa batzu bezala ez, gaur laugarrena izateare pozik egoteko postua da, hemen daudenak ez dira edonor, eta denei gustatuko litzai guke, beraie bezala korrika egitea eta bizikletan ibiltzea. Bai, azkenean eta aipatze aldera ere garrantzitsua iruditzen zaigulako, lasterketa hauetan, orain streaming bidez behintzat, alabeharrez ala ari gara ikusten, lasterketa buruak ari gara ikusten, eliteko kirolariak ari gara ikusten, baina ezinbestekoa dira horrelako lasterketentzat herritarren parte hartzeak, eta esango dugu nola baite, elitetik kanpo geratzen diren horien parte hartzeak. Hain zuzen, parte hartzaile hauek edo lasterkari hauek froga hauek ezingo zirelako aurrera eraman. Zuek andoain ere baduzu esperientzia, horrelakoetan beharra ere izaten da jendearena, ze esperientzia duzu zuek? Aurten gure lehenengo duatuleia izan da, 130 partaide guru izan ditugu, eta iesan open, hau da, federatu ez gabeko partaide ugari izan ditugu. Ez dugu esango froga behai esker bakarrik aurreatea dela, baina beraien partaidetza oso garrantzitsua izan da. Aprobetxatuko dugu zuzeneko hau, eskerrak emateko berriz ere, neon zinen guztiei, eta eskerrak emane bai, gaurkoan ahotsa eman diguzuelako zuzeneko honetan. Berriro ere lasterketara itzuliz, urko ikusten dugu lehenengo sektoreko lanak bukatzen, azken 100 metroetan sartua dago. Aran atzean Joanes ikusi ere ez du ikusten oraingoz, ez da urruti ibiliko, baina metro batzuk hartuta. Eta emakumezkoen kasuan ezberdin diferentziak lehenengoaren eta bigarrengoaren artean txikiagoak dira, egia da Paulak metrotxo batzuk hartu dituela, metrotxo horiek isten ere ez da errexea izango, eta orain aldapagora ikusiko dugu ez, metro horiek gehitu daitezken edo luzatu daitezken moztu baino. Nik uste momentu hau dela Paularentzat garrantzitsuena tarte bat zabaltzeko, aldapagora, Fraisorogora
gogorren o fuerteen dagoena aguantatuko du, eta bueno, nik uste probatuko dula, eta ea ondo ateratzen zaion. Urko ikusten dugu bigarren sektorera bidian, fuerte dago, hobeintzat iruditan hori ematen du, eta orain saiatu beharko da, bizikletan dakan, momentu honetan dokan distantzia mantentzen. Hemen duatloietan aipatze aldera eta Urkoren urrengo lana horixe izango da, trantsizioa bera da. Trantsizioa bera ere askotan erabakiorra izaten dena, ze denbora asko galdu daiteke ariketa horretan edo aldaketa horretan, non orain bizikletako kaskoa jarri beharko dituen, dorsalari itzuli eman eta bizikleta berarekin abiatu adunarako bidean. Eta bueno, ikusi du diferentzia handitu egin duela, baina bueno, begi bistan du Joanesek, ikusi egin beharko da orain trantsiziotik ze alderekin aterako diren, eta alde horrek markatuko ditu bizikletako sektorearen hasierako partzialak behintzat. Bai, hasieran ematen zuen diferentzia handiagoa zela, baina orain ikusi dugunarekin Joanesek badaki nundako Urko, eta badaki aduna eta zizurkil gora, indarrak dituela eta bizikleta dela bere atal fuertena agian. Eta hemen ikusten dugu Paula saiatzen ari dela tarte erekitzen, Cecilia atzetikan dauka, baino ez dakit orain bigarren buelta honetan ez alden Urko eta Joanesen berdina gertatuko. Bai, aldapagora ez dirudi, diferentziak asko handitu direnik, baina bueno, aldapagora hori ere gogorra izan badaitek ere, orain diferentzia handiek egin daitezke berdinean eta ikusi egin behar. Hemen ikusten ditugu hainbat herritar, hainbat ezagun, hor elkarrizketan parte hartu duen Gema bera ere ikusi dugu, eta poza ematen du egia esan, ez? Zizurkilgo herrian bertan, herrikoak bertakoak diren edo Bailarako herritarrak diren jende guzti horren parte hartzea. Hor aldapa bera ikusten dugu, Paulak berak ezberdintasuna bera, diferentzia bera handitu duela, metrotxo batzuk hartu ditu, eta normalean metrotxo horiek hartuta joera ez da izaten metroak gutxitzeko. Normalean ez, Paula badaki bigarren buelta honen ondoren trantsizio gunera sartuko dela, eta trantsizio gunean bizikleta hartu eta adun aldera jo beharko dela. Aurten gogoratu edo aldaketa bat egon dela ibilbidean, aduna bidean, poligonotatik sartu beharko dira, obrak direla eta hor txirrundulariak kontu handiarekin ibili beharko dira, ze lurra ez dago guztiz garbi. Orduan, ez gaituzte entzuten, abixatu ditugu eta kontu zibiltzeko. Bai, zati horretaz gain eta aipatzearren, bi jetxieretan izan adunako herrigunetik egiten den jetxieran edo Zizurkilgo herrigunetik egiten den jetxieran, bietan jetxiera horien amaieretan badaude bihurgune oso markatuak, 80 gradukoak, eta oso arriskutsuak izan daitezkenak, bai aurrean doazenentzat eta atzean doazenentzat. Hemen ikusi ditugu biak trantsiziotik aterata, Urko bera aurretik atera da, baina segituan Joanes jarri zaiona ondoan eta ez ondoan bakarrik baizik eta pixka bat paperak berak hartu eta tiraka ere jarri dena. Joanesek agian korrika indarra pixka kordu egin ditu baita ere, Urko ezagutzen du, Urko Joanes ezagutzen du, eta Joanes badaki bizikleta bere indargunea dela eta momentu hau dela bere lasterketa irabazteko momentua. Bai, eta hementxe biak ez, akaso errepikakorrak ere izango gara, baina hauek lehen urteko irudiak izan zitezken lasai asko, horrela egin zuten bizikleta proba guztia, biak ala biak elkarren ondoan joan da. Joanesek berak puntutxo bat geixo izan dezake bizikletan, orain ere ikusten dugu berak ardura guztiak hartuta eta tiraka jarrita, aldapa bera ere lehen urtean diferentzia nabarmenak egin zizkion Urkori, eta azken momentuan erabaki horrek izan daitezke metro horiek. Hemen Paula bera agintzen, ez dugu ikusten Cecilia non daukan, baina aurre ikus daiteke tartea, lehen Fraixorongora zuen tartea bera zabaldu egin duela, luzatu egin duela, eta korrika harin ikusten zaio. Bai, egia esan nekea honi Urkori baino gutxiago nabaritzen zaio nekea, eta gogoratu behar dugu, esan dakoa, Paula horien dela 2-3 aste, Cáceresen, 3. postua lortu zuela Espainiko txapelketan, eta hori hemen nabarituko da. Zein da Paula, nundi dator, alegikoa, kirolaria, eta, esaten duguna, Cecilia ez dugu ikusten, segurunik atzetikan jungo da, ez oso urruti, baina momentu honetan Paula bakarri dejoa korrika.
oraino 180ko bihurgunea hartu beharra eta mutilekin itzulita, biak ala biak atzean zetozenak ez ditugu ikusi, eta hor astera doaz, Mariak lehen aipatu dituen bihurgune horiek, ez? Oborrak direla tarteko eta errepidea beraren egoera izan daitekela tarteko, arriskutsu xamarrak izan daitezkenak, baina bueno, hauek teknikoki ere esango dugu, goi mailako kirolariak direla, ez? Bai, segurunik zutani baino beto ibiliko dira teknikoki, eta segurunik behaiek ez dituzte arazoak eukiko. Egia da, aldaketa honekin agian arnas pixkat hartzeko aukera handiago dutela, ze hor aldapa bera batzu dazkate, eta bueno, adunako igoera hartzeko, gogoz hartzeko indar handiagokin iritsiko direla. Oraintxen igotzear astekoak izango dira adunako igoera, aipatzegatik ezaugarri teknikoak pixka bat, 900 metro inguruko igoera da adunakoa, portzentaia handi xamarrak dituenak, eta hanketako mina lehenik izango badute ere, haren nabarmenago izango dutena igoera hortan. Kilometro bada, baina azte kilometroa adunako igoera, eta hori gutxi izango ez balitz, aduna jetxi, eta 100 metro, 200 metro ondoren zizurkil igoera hartu behar dute. Paula mentxe ikusten dugu, momentuz esandakoa, atzeko irudiak ez ditugu, ez dakigu Cecilia gertu dabilen, baina bueno, kirolaria indartxu dabil, egia esan. Bai, hankajoko freskoa du, ziur berak ez lukela hori esango eta estutzen ari dela, ziur gainera horrelakoetan dena ematen baita hasieratik, baina bai, diferentzia bat egiteko balio izan dio, eta hori abantaila izango du oraindik hasi eta helmugara bitartean. Lehen esandakoa, Cecilia bigarren postuan dijoala aurreko astean Bilarko duatloian irabazlea, orain dela 2 aste Oñatiko duatloian bigarren postua lortu zuen Maili Marketen atzetik, orain hor ikusten dugu Paula bakarri dijoala, ez da antzematen Cecilia atzetik zetorrenik, eta hementxe ditugu Urko eta Joanes aldapagora sufritzen. Esango nuke Joanes puntutxo bat gehiago duela, baina bueno, ikusiko dugu gora lehenengo zein iristen den. Bai, lehen urtean ere berdina komentatzen genuen, gero metan beraiek ez zuten horrelakorik esan, baina gure irudipena bazen hauek biak bizikletan, biak ala biak pixka bat gordetzen ere ari zirela, ez? Oraindik ez dugu ikusi behintzat Urko erreleborik ematen, Joanes ari da erabat nagusi bizikletan, aipatu dugu, bere puntu fuerte ere izan daitekela, baina askotan horrek ez du esan nahi, ardura guztiak hartu behar da dituenik, eta irudipena da, baina ez da irudipena bakarrik, metrotxo batzuk hartu ditu, aurtengoan ari gara ikusten ez direla ari ezer gordetzen, metrotxo batzuk dira, baina nahikoak dira lehertzeko, Urko bera estu ikusten dugu. Eta Joanese badaki gora lehenengoa iristen bada, berare lehenengoa iritsiko dela. Eta esan dagoa, Urko sufritzen dijoala ematen du, Joanes segurure bai, baina bueno, beste indar puntu batekin ikusten zaio. Hala ere kostatuko zaio Joanesi tarte hori izten. Bai, Joanesek badirudi argi duela bere lasterketa egin behar duela, atzera begiratzen ere ez da ari, bere esfortzuarekin, metroak luzatzen ari da, naiz eta momentu batean bazirudien Urko berak esfortzu bat eginda bat egiteko aukera izango zuela, baina ez, metroak luzatzen ari da, ez zaio Joanesi asko falta adunako herrigunean sartzeko, herria bera gurutzatu beharko du, eta zizurkilaldeko jaitxiera bera jetxi. Lehen aipatu dugu, bihurgune estua da, baina jaitxiera bera, karretera bera ere zabala da, eta jaitxiera bera oso azkarra da. Joanesek bazekien korrika pixka gorde bartzuela, Urko oso fuerte ibiltzen da korrika, eta bizikletan zegoela bere momentua. Ikusten denez, orain baita artea zabaldu du, aldapa bera Joanes oso ondo jaisten da, eta bueno, nahiz da jaitxiera zabala izan, kontu handiarekin hartzekoa da, ze behian bihurgune itxia du eta ez ustekoak izan daitezke. Hala ere ikusten dugu, Joanes arazori gabe jaisten, teknikoki oso kirolari ona da, eta zeruna Urko baino gutxiago sufrituko du jaitxiera honetan. Ikusi dugu diferentzia handiena igoeran egin duela, baina
txirrindularitzan eta gaurko frogan ere ezberdintasunak are gehiago onditu daitezke aldaparik gabeko zatietan, alegia oraintxe hasiko duen zati honetan Zizurkilgo herrigunerako igoera hasi aurretik. Ba bai, ze teknikoki oso ona da, hemen ikusten dugu kirolari bat, ez dakit, katia edo batea zaiola, zailtasunak eduki ditula kalak sartzen, ze hoire beste gauza bada, geuzta presa gehiago eduki, geuzta okerro. Eta hementxe ikusten dugu Cecilia, bizikletan igo dira ja emakumezkoak, ez dakigu lehenengoa dijoan, esango nuke Paula joango dela aurretik, behintzat korrikakoa ikusita, baina ez dakagu Paularen irudia, orduan ez dakigu momentu honetan nola dijoazte. Bai, ez badu trantsizioan arazoren bat izan Paulak, aurre ikusi zitekena beintzatzen Ceciliaren aurretik izango zela, irudi hortan Cecilia ikusi dugu, baina gizonezkoen lasterketetara itzulita, hor Joanes ez, pedalkolpe bizkorrarekin indartsu ikusten zaio, eta lehen Mariak aipatu den bezala ez, metro gutxi dira lotzen dituen akadunako jaitsiera eta Zizurkilgo herriguneko igoera. Hor eskuinetara hartuko du, beste metro batzuk izango ditu lauak, baina segituan aldapa igotzen ikusiko dugu. Bai, Zizurkilgo igoera honek lehenengo metroak esandakoa aldapa laua dira, baina ez dira guztiz lauak. Pixka goraka jotzen du, nabaritzen da, eta igoera hau bestea adunakoa baino xamurragoa da hasiera batean. Jaitsierak badu azkeneko bihurgune bat, ezkerretara kontu zibili behar dutena, baino hasiera batean Joanesek duen abiliziarekin arazorik ez metro gehitzen jarraitzeko. Lasterketan erabat nagusi Joanes, lehen pare batetan aipatu dugu lehengo urteko irudiak gogora ekarriz, baina hauek erabat ezberdinak dira. Eta nesken lasterketan ere berdina ez, hemen ikusten dugu Paula, aurre ikusten dugu aurretik doala, naiz eta ez dugun ziur Cecilia bera non egon daiteken aurretik edo atzetik. Egia esan, ez dakiz esan, ze Cecilia lehen zegoen lekua kontuan izanik, agian aurretikan dauka Paulak. Ze oso gertu zeuden eta nire burun behintzat Paula aurrerago egon beharko luke. Orduan ez dakiz ziur zer esan hor txirrindulari badago aurretika, baina agian gizonezko bat izan daiteke. Bai, azkenean orain bi lasterketak 5 minutuko diferentziarekin abiatuta, hori ikusiko dugun ohitura ere bihurtuko da, Paula Cecilia zein nesken lasterketako lehenengo postuan dijoazenak, aurrez abiatu zaizkien gizonezko guzti horiek aurreratzen. Ez dugu garbi hori izan daiteken Paula, Cecilia barkatu. Esango nuke aurretikan dijoan txirrindularia Cecilia izan daiteklak maiotan monoan kolorearen gatik, eta horrela bada, trantsizio gunean egian Paula baino trantsizio azkarragoa egin du, baino esango nuke Paula zijoala lehenengo gizonezko bat ematen ez, Paula zijoala, bai, Paula joango da lehenengo, denborengatik Paula industria gunean sartzen, eta, laizte eraduanko igoera igotzen hasiko da. Bai, esango nuke Paula dela lehenengoa emakumezkoen, eta tartea ateratzen dio, zatzetik anetzen ikusten Cecilia zetorrenik. Eta hementxe dugu Joanes, Zizurkilgo igoera egiten, atzetikan urkori ez zaio ikusten, hortxe ikusten dugu, baina metro desienta ateratzen dizkio Joanesek urkori, eta hauain bigarren buelta hasiko dute, eta ea zeinek aguantatzen duen, ea Joanesek indarrak badituen, hirugarren sektorera urko baino lehen iristeko. Tarte hau aprobetxatuko du akaso orain arteko errekorrak gogoratzeko, aurtengoan errekor horiek beraiek ere jokoan egon baita daitezke. Denbora orokorrei begiratuta nesketan Maili Marketek du errekorra, ordu bete 5 minutu eta 18 segunduko lanarekin, 2022ko edizioan markatu zuena, lehenengo edizioan bertan, eta gizonezkoen lasterketan 55 minutu eta 12 segunduko lanarekin Joanes Goitisolok iaz markatu zuen errekorra. Korrikako sektoreetan lehenengoan Elene Alberdi nagusi lehenengo urteko denborarekin, gizonezkoetan urko erran 2023ko denborarekin, bizikletan Olatz Marketek markatu zuen denbora onena 2022garren urtean, eta gizonezkoetan Paul Berezi hartuak lehengo edizioan. Paul Berezi hartu ere aipatu dugu,
Mikel Arrasaterekin batera, ez ditugu irudietan ikusten, lasterketa buruan ez daudelako, baina nesken kasuan bezala, ziur, Ainhoa Muru eta Maili Marketek bezala, jarraitzaile den talde horren parte izango direla. Ikusita azkeneko bi hauen Mikelen eta Paulen azkeneko emaitzak, seguruna baietz. Seguruna behaien atzetik joango dira, beste bigarren o hirugarren talde batean, eta gero helmugan ikusiko dugu zein helmugaratzen den lehenengo, Mikel edo Paul. Hor ikusi dugu Joanes Zizurkilgo herrigunea gurutzatzen, jendea bazen, Iriarte tabernako terrazan, giroa ziur badutela hauek, aitzakia badute tabernako terrazan egoteko, txirrindulariak pasa eta pasari diren bitartean, animoak emateko. Eta hau da, Mariak lehen aipatzen zuen jaitsiera, karretera hautsi ere badagoena zati batzuetan, eta amaitzeko bihurgune estu bat duena benetan arriskutsua izan daitekena, ez lasterketa buruarentzako bakarrik, baizik eta beste parte hartzaile guztientzako. Gainera jakin eta gogoratu behar dugu txirrindulariak eskubiko erreia bakarrik erabili dezaketela, orduan kontu handiarekin ibili behar dira, behian azkeneko zatian dauden zulo txikiekin. Eta aitzakiak lehen esan da kalera ateratzeko, aste honetan itzuli egunen baten, gaur Zizuruko dudatu lehia, eta momentuz eguraldiak aguantatzen ari zaigu, beraz, kirola ikusi eta egiteko momentu eta giro ona egiten ari da. Bai, streamingaren hasieran ez dugu aipatu, baina hemen bazkaltzen geundela eta bazkal ondoan, duatletekin egon gara etengabe hizketan, eta denek hizketa gai berdina zuten, ez? Euri arriskua zegoela, ematen zuen euri arriskua lasterketaren orduaren bueltan izan zitekela, eta oraingoz errespetatzen ari da, bat baino gehiagok poza ederra izango dute. Gainera, aurtengo egutegian euria izan dugu lagun, lasterketa ia guztietan, Ainorgan libratu gintzuen, guri andoainen kriston erori zigun, Zuiako duatloian erorizun, aurreko astean Oñatine bai goizean ere bai, eta aurreko astean Bilarren ez. Orduan, hemen tokatzen zen, eguraldi ona ez dakit, baina behintzat euririk ez, mesedez. Eta hortxe Joanes bizikletan postura ahalik eta aerodinamikoena hartuta, etzaio asko falta berriro ere irteera gunera itzultzeko, Josearregi plazara itzultzeko, eta Biribulgunean bertan buelta hartu, eta bizikletan bigarren itzuliari eman beharko dio hasiera, eta oraingoz behintzat ematen du, diferentziak mantentzen dituela, ez daukagu informazio hori kurko beran ondagoen, baina Joanesen gurpila behintzat ez dago. Bintzat ez dago ikusten, ez dakigu atzetikan etorriko den, eta etortzen bada nik usteet tarte desente ateratzen diola. Agian urkok euki ezakena atzeko taldea eutxi, eta talde osoa Joanes hartzen saiatu. Ez dakit posible izango den edo ez, baina bintzat saiakera egin dezakete. Bai, hor estrategia izaten dira, ziur atzean lanean ari direnak elkarlanean ariko direla lanean, norberaren indarrak ere kontuan hartuta, baina komeni zaila ez, guztioi komeni zaila elkarlana, Joanes bera harrapatzeko eta lasterketa berarekin batera egiteko. Joanes gertatzen zaigu lehen urkorekin bezala, ez? Ematen du ezi joala nekatuta, ematen du ezi joala esfortzu ondila egiten, baina badi joa. Eta hortxe ikusten dugu Paula, oaintxe aduna igota, lehenengo igoera, eta lapa bera hartuko du, eta bai ematen du lehenengo adi joala, eta bakarrik, tarte irekita duela. Ez dakigu Joanes eta Urkoren artean dagoen tartea den, baina tartea badauka behintzat. Bai, kamara berarekin joatea bada adierazle nagusi bat, lasterketa buru izan daitekena, hortxe bertan adunako herrigunea bera gurutzatu du, eta jetxiera hasita, hor aipatzaldera eta aprobetxatu egingo dugu hor ikusi duguna, motorzaleak nola kaso egiten zion bide gurutzean zegoen bolondresari, eta garrantzitsua da aipatzea, ez? Ezinbestekoa dela hemen lanean ari den jendearen ekarpena, ikusi ditugu dortxal banaketan magine bat jende, atzoko egunean korrikalariaren poltsa prestatzen, ikusi dugu edo ikusten ari gara hemen lasterketa buruarekin joateko prest dagoen txirrindulari taldea, izan bidegurutzetan dauden bolondres guztiak, horiek guztien lanik gabe, ezinezkoa litzateke gaurko Zizurkilgo duatloia bera edo beste edozein duatloi ospatzea. Froga hauek naiz eta korrikalarek eduki, bolondresik gabe ez dira horrera ateratzen, eta holako froga baten zenbakiak esatagatik, hortxe
Urko zen ez? Mm, Urko, baino beste taldetxo batekin, ematen dunez esan duguna, garraitz taldeko hor taldetxo bat hartu duela, eta, bueno, agian pentsatu estrategia hobia dela beraiekon jutea bakarrik jutea baino. Eta oraintxe Paula ikusten dugu, Zizurkilgo rekta horretan, oraintxe Zizurkilgo lehenengo igoera hartzeko prest. Bai, Mariak berak asmatu du, badirudi estrategiak ondo markatuta daudela, Joanesek berak bakarkako edo ez. Ez, emate du hanka sartu dugula, La Blancako beste norbait izango zen garraitzekoekin batera jarraitzaileen taldean joango zena, eta ez, badirudi Urkok berak ere bakarkako apustua egin duela, Joanesekin duen tartea behintzat mantentzeko. Momentu honetan, bakarri dijoala badaki Mikel Arrasate urruti duela. Taldean sartzen bada agian, Mikel, Peru taldean egon daitezke eta azkeneko kilometrotan etxaiak izan daitezke. Bai, akaso jarraitzaileen talde horretan orain, elkar lagunduz ari dira lanean eta indar zertxo bait gordetzeko aukera izango dute, Joanes eta Urkok aukera hori ez daukate, beraiek ari dira beraien buruarentzako lanean eta estutu beharrekoak estutzen, baina bueno, azkenean metrotxo horiek ere izan daitezke erabaki hor geroko emaitzari begira. Momentu honetan ematen du Joanesek zakit irabaziko duen edo ez, baina eskuetan duela. Neurtzen azkeneko 2 kilometro eta erdiak ikusi beharko dira, ze urko oso azkar joan daiteke, baina bueno, ea zer gertatzen den, eta hementxe Paula dugu, Zizurkilgo lehenengo igoera hartzen, fuerte dijoala ematen du, indartxu dijoala, bakarri dijoa, orduan, bueno, betxatzet lasaitasun puntu hori ere baduela gaina, eta baliteke Paulak ondo ezagutza igoera hauek, ze, bueno, alegi hementxe dago, eta seguruna hemendik entrenatzen ibiliko zen. Bai, horrek ere noski lagunduko du, ez? Ezagutzen diren errepideetan ibiltzeak lagunduko du, bihurgune guztiak eta batez ere arriskutsuen diren horietan estutzeko aukera ere izango dutelako, estutzeaz ari garela Urko ere ikusten dugu, ez? Etxeko lanak ondo egiten saiatzen ari dela azkeneko sektore horrekiko, Paula Zizurkilgo herrigunera gora bidean, eta galderatxo bat zuretzako, Maria, ezagutzen duzun lasterketa Zizurkilgo duatloia, zer daukazu esateko lasterketa honen inguruan? Bueno, lasterketa hau berezia daukat, eta ez lasterketa bera izateagatik. Aurreko hain dela urte bete, niri metan gauza garrantzitsu bat eskatu ziaten, ezkontzeko, hain zuzen ere. Eta, bueno, urtebete pasada, oraindik ez gara ezkondu, baina nire, buruan dakadana Zizurkilgo duatloia egiten dugunean da egun hori. Egun hori inorrek etzakila eta menos mal grabatuta ez dagoela, bezala hemen ikusiko genuke, baina bai, hori dakat buruan. Ez, aipatzearren gu lehen urtean hemen ari ginen streamingo gelan, eta amaitu genuela, anekdotikoki esan zuten, ez? Ezkontza eskaera bat izan zela metara iritsi eta segituen, eta non eta aurten Maria gurean. Eta etzekiten, etzian goatzen ninitzala, eta gaur etorri naizenen eta beinatik kontatu jo, eta aio ala letxe, zu zinala. Eta bai, aurten ez gaude parte hartzen, ez da ez bestea, badakagu familia eta taleki da ditugu, baino ez aurten ez gaude, asik ez da ongo beste ezkontza eskarerik. Momentuz, ez dakigu, agian gero metan sorpresa txabarren badakagu. Aurten etxeko lana pasea dago, metan behintzat kameraren bat egoteko grabatzen, horrela gori gertatuko baliz, gero rekuerdorako izateko. Eta hortxe ikusten dugu Urko aldapa gora, berak ez du aukera galdu nahi, nik ikusteet esan dakoa, azkeneko 2 kilometro terdietara indartxu iritsi nahi du, baina Joanesetik gertu, ze badaki korrika bere indargunea dela, eta horregatik ikusten dugu nik uste dena ematen, dena eta ez beste taldeari itxaroten, badakideako, lehenengo postua agian ez daka galduta. Bai, Urkorentzako distantzia bat asekibila izan daiteke, gero helmugarako bidean azken sektore horretan karreraren disputan egoteko, baina distantzia hori zenbatekoa izan behar duen, berak neurtu behar du eta ziur horren kalkuloetan ari dela, igoera honetan bertan ere kalkuloetan, edo besterik gabe dena ematen ari da, distantzia hori ahalik eta txikiena izan dadin. Bai, egia esan ikusten dugu Urko bere dena ematen. Indartxu dabil, egia da indartxu dabilela, berak badaki Joanes gora hobetu biltzen dela, baina dena ematen eri da.
ikusiko dugu gero azkeneko 2 kilometroetan sufritzen ez zuen oain egiten nahi denagatik, eta zakit irudia diren, baino zakit zizurki aldean eguraldia nola jartzen ari den, behintzat ematen du zakit itxusten nahi dela. Bai, hemen gu gauden lekuan, baina ilunago badago behintzat, ez da lekurik onena ere euria hasteko, hain zuzen, jaitsierak eta bar arriskutsu geratu daitekelako, baina momentu batean eta lasterketarekin jarraitu aurretik, antolatzaile, laguntzaile eta babeslei egingo diegu tarte bat, hasteko antolatzaileen gandik hasita, Zizurkilgo duatloiaren taldea bera aipatu beharra daukagu, danenarekin batera, eta laguntzaileetan Zizurkilgo udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Euskadiko Triatloi Federazioa eta Gipuzkoako Triatloi Federazioa. Babeslei dagokienez, babesle nagusi ditugu gaurkoan Garaje Tolosa, Etxeondo, Aburuza sagardotegia, Zabala sagardotegia eta Laboral Kutxa. Eta babesleen artean ere gure artean ditugu Egarri, Arsuaga, Amuño, Meg, Ika, Gorka Etxebarria, Garazi Loradenda, Gurdi, Labaien, Galarregi, Javier Iraola, Lixone, Ika Ibans, Guiar Fisioterapia, Distribuciones Lopetegi, Todo, Amstel, Eragin, Bikari Artekaritza, Insalus, Loatzo, Baikenea, Kaiku, Indarbi, Gaxor, Eroski Alaienea, Zizurkil elektrizitatea, Ekin, Xai, Ziklospatxi eta Alea. Eta hirugarren plano batean ere, baina gurean noski, Urraki Gurmet, Butik MP, Roteta Mekanizatuak, Itxaso Masajista, Gaztaina Ditxulo, Gaztaindegia, Pasus, Irudek, Ogizuri, Iriarte Jatetxea, Urkamendi Elkartea, Bordatxo Taberna, Lan Distribuzion Esekop, Mahala, Urkamendi Motor, Atari Aroztegia, Miren Arana Farmazia, Arindu Fisioterapia Osteopatia, eta Saski. Eta amaitzeko arnasi gabe geratzear nago eta eskerrak eman beharra dauzkagu noski Zizurkilgo udalari, Bolondres talde osoari, Adunako udalari eta Egarri tabernari ere bai, eta lasterkarien poltsa osatzeko materiala eskaini duten horiei, Garaje Tolosa berari, Aburuza sagardotegiari, Lixone enpresari, Laboral Kutxari, Amsteli, Etxeondori eta Aleari. Gero hemen lasterketaren amaieran osatuko den edo egongo den anoaguneko materiala suministratu duten guzti horiei, Todotodori izan, Kaikuri, Insalusi, Eroskiri eta Xairi. Eta lasterketa hau berezi ere egiten duen beste arrazoi bat, bada lasterketaren amaieran egiten den barrikote edo meriendatxoa, eta horretan ere lagun izango ditugu hor dago kuadrilla, Zabala sagardotegia, Iraola, Ogizuri, Saski eta Bordatxo. Beraz, Mariari utziko diogu hitzak alderatxo batekin, galdetuko diogu gaur ere kontuan hartuta 53 neska ditugula parte hartzaileak, galdetu nahi nizuke zein egoeratan dagoen emakumezkoen duatloia. Nik esango nuke orain dela urte batzu baino hobeto. Ni hasi nintzen orain dela 3 urte honetan, egia esan, lehen ez duen mundu hau ezagutzen, baina entzun dudanagatik, gerozta emakume gehiago daude, emakumeak prestatuta etortzen dira, eta nahiz eta lasterketa motza zein luzeetan, gerozta emakume gehiago ikusten dira. Orduan esango nuke hobeto, asko dago hobetzeko, baina bueno, indartsu gaude, hemen egon nahi dugu, hemen jarraitu nahi dugu eta jarraituko dugu. Ados, lasterketari begira jarrita hor ikusi dugu Paula bigarren itzulia hasten, hemen Joanes Zizurkilgo igoerari hasiera ematear, eta protagonistak behintzat zein diren garbi daukagu, ez dakigu protagonista hauek beraien paperari eusteko aukera izango duten helmugara bitartean, eta hor Paulak badirudik karranpak izan ote daitezken, ez dakit, gesto txarrak egiten nahi izan, leku hori indarrez juteko lekua da, eta erdi geldiritzi joan, eta hortxe dugu genekan Joanes, Zizurkiligotzen, eta Paula bigarren buelta hasten. Momentuz ematen du bakarre di joala, ez dakigu bigarren, hirugarren eta laugarren postuan zeintzu di joazten, baina opera lasterketa buruan di joala argi dugu eta jarraitzen du. Eta hortxe dugu Joanes aldapagora, Urko ez dakigu nondi joan, baina tarte badagola bai ikusten dela.
Bai, Joanesek berak lehenengo momentutik bizikletan bertan ere erakutsi digu zein zen bere asmoa, zein zen bere estrategia, trantsiziotik atera eta berehala harrapatu du Urko, eta ez harrapatu bakarrik baizik eta taldean binakako talde horretan ardura hartu eta tiraka jarri da, adunara iritsi diren arte, edo adunako igoerara iritsi diren arte, eta adunan bertan lehenengo momentutik diferentziak markatu dituen. Bai, ematen zuenez, Joanesek bazekin zein zen bere lana, Urkoren aurretik jarri da, Urko estutu du eta Urko askatu egin du. Ordu momentu honetan, bera bakarri dijoala, bere eskuetan dagoela momentu honetan lasterketaren amaiera, eta Urkori tarte handia ez dakit, baino desiente ateratzen diola, eta ez dakit azkeneko 2 kilometro territan zer gertatuko den. Baina Joanes ia hirugarren sektorean sartuta dago. Era batez jakina... Que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-dong, llegó su paquete, beste txollo bat interneten. Zuek ardazkak zarete, por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau y piquete. Cubate y tapete, este burudo, gastando billete. Vámonos del lío, chuti, salto ta jauzi. Amarzo gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amarzo gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Hementxe ikusten dugu Joanes Zizurkilgo azkeneko jaitsiera egiten, Laster 3. sektorean ikuke dugu, hemen trantsiziogunean ikuke dugu, eta bere azken 2 kilometro terdiak gogor eman beharko dizkio, Urko harrapatzea nahi du. 10 minutu inguruko lana falta zaio Joanesi, orain trantsiziorako bidean geratzen zaizkion metroiek, trantsizioan pasako duena, eta korrikako azken sektorean, lehen aipatu ez dugu, baina gizonezkoetan behintzat errekorra Urko erranek duen lehenengo edizioan egina, 2022an, 7 minutu eta 43 segundurekin, beraz, konturatzerako helmugan zauden sektore bat da azkeneko korrikakoa, 2 kilometro terdi dituena, eta hauek korrika egiten duten erritmoetan, berehala dugu Joanes helmugan, eta berehala jakingo dugu zein den Zizurkilgo duatloiaren txapeldun gizonezkoen mailan, eta noski Euskadiko txapeldun gizonezkoen mailan. Momentu honetan 46 minutu dijoazte, mutilak, ez dakit 55 minututan dago errekorra, ez dakit gertu urrutik gaude, baina hortxe ibiliko dira, eta hemen ikusten dugu Paula adunako bigarren egoera bidian, lasai dijoala esango nuke, agian, arazo txoren bat badauka, hanketan, baina ez dijoalen bezain azkar, bezain fuerte. Agian badaki, o intuitzen du, Cecilia pixkatu urrutik duela. Bai, horra ipatu dulen arazoren bat izan zezakela, ikusi duguna, bazirudien behintzat estiratzen ari zala, ez? Bikian edo nonbait izan dezakela molestiaren bat, edo momentuko karranpak izan daitezke, agian pasa zaizkionak, baina bai, gestikulazioa behintzat nabarmena zen estiratzen ari zena. Joanesek azkeneko rektan sartuta dago, trantsizio gunetik gertu, buruan badauka azkeneko 2 kilometro terdiak azkar egin behar dituela, Urko ez du oso urruti edukiko, eta garaipena agian eskuetan duela. Beste garaipen bat agian Joanesentzat, eta aurreko astean elbilarrekoa eta gero gustoz hartuko duela. Zuian gertatukaren ondoren, hotza dela eta bertan bera horretiratu behar izan zen, eta hemen ikusten dugu zapatiak askatzen, trantsizio gunean sartzeko zapatia jarri, eta hortxe ikusten dugu trantsizio gunea
fondoan, eta, bueno, aber Joanesek zer egiteko aukera duen azkeneko 2 kilometro eta erdietan. Bai, gu ere hemen bertan gaude, helmuga eta trantsizio gunearen ondoan gaude, eta Joanesen eta bigarrengoa denaren arteko tartea kronometratzeko aukera ere izango dugu, erreferentzia pasako dugu, oraintxe pasa da Joanes gure paretik, kronometroa martxan, ez dakigu urko izango den bigarren etorriko den hau, edo akaso talde jarraitzaile hortan norbait aurreratu den azken metroetan, eta irudietan hor dugu, ez? Zenbat jende dagoen metako eremu horretan, trantsizioari begira, zein etorriko den zai gu bezalaxe, eta posteko ere bada, ez? Lasterketa honek herrian duen jarraipena, zenbat jende atera den kalera izan ezagun eta lagunei zein lasterketako buruan egon daitezken hoiei animatzera, eta diferentzia oraintxe ikusiko dugu, badirudi denak taldean datozela, badirudi urko harrapatu dutela, baina bai, hor ikusi dugu denak batera doaz, Paul ikusi dugu taldetxoa lideratzen, eta urko ere taldetxo horretan bertan zela, baina minutu inguruko diferentziak dira, ez? Minutu azpitik 50 bat segunduko diferentzia, baina kaso nahikoa izan daitekena azken sektore horretan, Joanesentzako helmugara iritsi eta eskuak altxatzeko. Orain ikusi beharko dugu Joanesek zenbat tardatu duen trantsizioa egiten, ea minutua nahikoa den urko eta beste taldea atzean uzteko eta garipena etxera eramateko. Ikusi dugu urko azkenean taldean sartu dela, taldearekin sartu dela, eta hor Paul ikusi dugu. Ikusiko dugu Paul, urko Paul, eta taldean zauden besteak ea elkarlanean aritzen diren Joanes harrapatzeko edo beraien arteko borroka den. Bai, Joanes bera ere normalean trantsizioa egin ohi diren denbora kontuan hartuta, trantsiziotik ateratzen edo aterata behar luke, korrikako azken sektoreari berari hasiera eman da, eta emakumezkoei dagokionez gogoratu Paula okerrezpanago ikusi dugu adunara bidean, dagoeneko akaso aduna bera igoa izan behar duena, eta jada helmuga usai horri begira jarriko gara, hain zuzen hortxe dugu Joanes, bera Fraisororako igoera bera hasita. Eta indartxu dagoela, ematen du, indartxu dijoa, garipena eskuetan dauka, berak badaki, eta ez du metrorik galtzen utziko. Badaki, edo agian ez daki atzetikan taldea datorrela, pentsatzen du agian urko bakarrik datorrela atzetikan, baina bera atzera begiratu gabe, aurrea, eta Fraisoro azkenekoz igotzen. Bai, erreferentzia falta agian izango du, baina askotan erreferentzia honena bista bera ere izaten da, naiz eta ez dugun atzera begira ikusi, horrez, plan horretan ikusten dugu, atzean beste inongo korrikalarien usairik ere ez duela sumatzen, eta nik uste berak ere badakiela lasterketa eskuan duela, azken metro horiek izango ditu buruan ziur aski, eskuak altxatzeko aukera ere eskuartean du, eta hortxe ez, Fraisoroko igoera eginda, Uliazpiko eraikinari buelta eman, eta jeitsierarekin batera, azken kilometro terdi horri begira jarriko da. Orain, arnaz hartzeko momentua izango du zoruna, aldapa bera, eta orain, bai, lasterketa osoan zehar dena eman du, baina dena ematen jarraitu beharko dut. Hortxe ikusten dugu Paula, adunako jeitsiera eginda, zizurkil bidean, azkeneko zizurkilgo igoera, eta orain behintzat indartxu joala ematen du arazo gabe, beste txirrindulariak aurreratzen, eta Paulak bai badaki garaipena eskuetan izan dezakela, eta orain dela momentua dena emateko. Eta hortxe, Joanes, nagusi ez dugu ikusi inorrekin gurutzatu denik ere, agian gurutzatuko ziren, ziur aski baietz, hor egindako tarte horretan minutu inguruko diferentzia egon daiteke. Eta okerrezpanago, irudi horiek agian izan zitezken emakumeen lasterketakoak. Jakin min handia du egia esan bigarren postu horretan Cecilia etorri ote daiteken, ziur aski baietz, diferentziak handiak ziren bizikletako sektorean hasterako,
eta bai gizonezkoen lasterketan zein emakumezkoen lasterketan, podiuma osatzeko protagonista horiek zein izan daitezkenaren zalantzan gaude gu ere. Bueno, agian Cecilia ikusita Paula joan egin zaiola, urkoren berdina gertatu zaio, eta Mai eta Ainuarekin izan dezakegu. Referentziak ez ditugu, dakiguna da Paula aurrera dijoala, bere lasterketa egiten, eta Joanes hementxe eukiko dugula 2 minutu barru. Bai, hortxe dugu irudietan Paula, atzean dituenak denak gizonezkoak dira, beste lasterketakoak alegia, beraz. Paula bere lasterketa egiten, horratzera begiratuta ere ez da Ceciliaren arrastorik ikusten, eta badirudi gizonezkoet lasterketan eman den gidoi berdina jarraituko duela emakumezkoen lasterketan, Paula berak. Oraintxe Joanes 180 graduko bihurgunera bidian, behin bihurgune eman da meta hortxe izango du, alapa bera ez, baina bai alde, eta oraintxe ikusten dugu haizea desente altxatzen ari dela, eta aguantatzen behintzat txirindularitza aguantatu du, eta euria hasten badu korrika hasten direnean, dutxara ja buzita joango dira. Eta hortxe ikusten dugu Joanes bihurgunera gerturatzen. Bai, badirudi lasterketa bere osotasunean eusteko gai izango dela eguraldia, eskertzeko da esan bai antolakuntza guztiarentzako, bai bolondresentzako, baina nola ez kirolarientzako. Eta hortxe, Joanes aurki izango dugu berriro ere Ubare auzora gerturatzen, eta orain bai, azkeneko kilometroan sartuta, azken metroetako lanak egiten. Hementxe ikusten dugu Paula esango nuke, behintzat Paula zijoan talde horret gertu, zizurkil igotzen, zizurkil igota, zizurkil bera ondo gesten bada, esango nuke Joanes bezala garaipena eskuetan izango dela, eta hementxe Joanes ikusi beharko genuke Laster, mugatik gertu, azkeneko kilometroa egiten, eta hortxe ikusten dugu urko, taldea utzita, eta bigarren postuarekin egin nahian. 3. posturako lehian horiek badira behintzat ikusi ditugu Paul iruditu zaitzela, eta lasterketako talde horretan tirakazi joan hori Aratza Izpurua Lekeitiarra zen, eta dagoeneko hor dator Joanes, eta handia da egingo duena, ez? 3. urtean jarraian irabaziko du Zizurkilgo duatloia, oraingo hontan behintzat nabarmen nagusituta, ezberdintasun handiarekin, hor ere kamerari musu bat eskainita, eta ospatzeko aukerarekin, ez? Hala ere, atzeko taldea tartea dago, baina nik uste dut urko tartea itxi egin duela pixka bat. Hor, kontuan hartu izan behar dugu fondoan 180ko bihurgunea dagoela, eta tartetxo bat dagoela, baina ez dagoen beste tarte. Minutukoa gutxiago izango da nik uste dut. Bai, akaso helmugarako bidean urko berak minutuko tarte hori murrizteko aukera izango du, baina nik uste tartea handiegia dela, helmugarako bidean tartea itxi eta helmugarako bidean karreraren disputa horretan sartzeko, beraz. Nik uste Joanesek berak ere kamerari egindako keinu horrekin nabarmen erakutsi digu, ematen du helmugan sartzeko prestatzen ari dela bera ere, Eta bitxikiri bezala erlojuak kenduta. Erlojua atzean boltsikoan zeraman, askotan erlojuarekin gora eta behar ibiltzen geha, eta badirudienez Joanesek nahiago du gabe joan, eta agurtzen. Ez dakigu nekatuta di joan ala ez, baino pozik sartzen ari da helmugara. Nekea izango du gaina noski, baina poza ere bai. Aurrean du helmuga, aurrean du Joanesek Zizurkilgo duatloiaren 4. edizioko txapela, eta baitere Euskadiko txapela. Hor ikusten dugu zaletuei ere eskua ematen, eskua altxatzen, zorionak Joanes, zurea da txapela. Muxu bat neskari Eta hortxe, zinta altxa, eta Joanes, 2024ko edizio honen garailez, zorionak Joanes, zorionak parte hartzaile guztiei, eta minutu gutxi barru,
Joanes bera ere hemen izango dugu streaming setean elkarrizketarako prest. Eta hortxe ikusten dugu Paula Zizurkilgo jetxieran, azkeneko jetxieran, Laister 3. sektore izango dugu, Laister hemendik ikusiko dugu, eta orduantxe ikusiko dugu Ceciliarekin, bigarren Dijuanarekin zetarte duen, eta bueno, baita ere mutiletan bigarren eta 3. postuak zeinek estaliko dituen. Bai, ez dugu oraingoz behintzat irudirik mutiletan bigarren eta hortxe. Urko bera bigarren, Urko bera ere pozik egoteko lana eginda iritsiko da helmugara, Urko bigarren, hau ere aurretik irabazia dugu froga honetan, eta honi ere zorionak egindako lanagatik, eta ondo merezitakoa bigarren postu hori. Bai, Urkok badaki lasterketa bikaina egin duela, korrika aguantatu egin duela, tartea mantendu egin diola hasiera baten Joanesi, eta korrika bagenekin azkeneko 2 kilometrotaria beriak izango zirela. Orain 3. postua zeinek egingo duen ez dakigu, agian sartu da, sartzear dago 3.az, kirolari hori etzi joan, 4. 5. joan, eta hortxe Paula ikusten dugu, Zizurkil bidean Zizurkil trantsizio bidean, eta hementxe 3. agian. Izan ziteken 3. ez dakigu, ez dugu asmatu zein den momentu txiki horretan, baina... Hortxe dugu Paula Zizurkil bidean, 3. sektorean sartzeko prest, eta ikusten dugun zein den bigarren eta 3. postuan dauden kirolariak, ze momentu honetan ez du inolako erreferentziarik. Emakumezkoen lasterketan gizonezkoekin egin duen bezala ariketa berdina egiteko aprobetxatuko dugu, erreferentziak hartu eta diferentziak zein diren jakiteko, baina transmisio guztian zehar ari gara esan eta esan, badirudiela. Emakumezkoen lasterketa gizonezkoen lasterketaren gidoi berdina emango duela, eta Paula izango dugula Joanesen gixean eskuak altxatzeko moduan helmugan. Paula atzera begira zijoan, baina nik uste ez duela inor ikusiko, hala ere badaz, ez dakigu ez ustekoren bat egon daiteken, eta Cecilia, Mai edo Ainoa agertu atzetik, baina hementxe ikiko dugu segundu gutxi barru Paula, eta aukera dugu jakiteko zein joan atzetik, eta lehen bezala erreferentziak hartzeko. Hemen gizonezkoen lasterketan beste lasterkariak ere helmugara iristen, hor ikusi dugu Ruben Ruzafa mitikoa ere helmugarako bidean, Paula bera futbol zelaiaren parean, segituen izango da trantsizio gunerako sarreran, erreferentzia hartzeko prest hemen, eta oraintxe ikusiko dugu, ez? Paularen eskuetan egon ote daiteken, edo esan da Paularen buruan egon ote daiteken txapela, edo azken sektore honetan ikusiko dugun gizonezkoekin ikusi ez dugun lehia. Kronometroa martxan, Paula pasa da gure gunearen aurretik, eta orain ikusi egin behar, ez? Itxaroen egin behar, bigarrengo emakumezkoa zein edo norrete den, eta zenbateko tartearekin sartzen den trantsizio gunera. Laister jakingo dugu azkenean zein gelitu den podionetik kanpo, edo agian, 4 favorito esan ditugu, baina beste kirolari batzuk egon daitezke podion horretan, eta ze sorpresa emanez, edo ez dakigu nola di joan lasterketatzetikan, agian momentu honetan sorpresa handia eraman dezakegu. Bai, atzean hasiera batean aipatu ditugu favorito batzuk, oan Mariak esan duen bezala, akaso guk ere zustekoren bat emateko aukera badugu, orain Marroliden kameraren aurretik pasatzen, baina lehen emakumezkoetan aipatu ditugun favoritoak gogoratze aldera, orain bigarren aurre ikusten dugun Cecilia etorri daiteke, baina ez ditu urruti izango Mai Market eta Ainoa Murua, biak ala biak eliteko kirolariak, Maik berak 2 aldiz lasterketa irabazi duena, eta Ainoak zer esanik ez. Euskal Herriaren historian punta-puntako kirolariak kontuen hartuta, punta-punta horretan are gehiago nabarmenduko dugun kirolaria, ez? 4 aldiz lehen Mariak aipatu duen bezala Olinpiar Jokoetan parte hartua, eta ez da nola nahiko marka Ainoak bere bizitzan zehar lortu duena. Espero genuen bezala nesken artean, lehenengo eta bigarren artean tartea dago, hortxe Mai ikusi dugu, Mai eta Ainoa ikusi ditugu minutu eta 32 segundutara.
dena berdin badijoa, Paula bere buruan jarriko du txapela, eta oaintxe Cecilia ikusi dugu. Beraz, Mai, Ainhoa eta Cecilia batera iritsi dira trantsiziogunera, eta orain bai, lehia handia izango dugu bigarren, hirugarren eta laugarren postuak zein beteko dituen jakiten. Bai, gure aurreikuspenak apurtu dituzte, Cecilia espero genuen bigarrengo postuan, eta ez da inondik ere izan, trantsizio gunean urrenez urren Mai, Ainhoa eta Cecilia izan dira, hirurak ere minutu terdiko ezberdintasunarekin Paularen gandik, eta beraz esan dezakegu, Paulak ere eskuartean izan dezakela garaipena. Hemen ikusten dugu Paula bera Fraisorako bidean, eta ordu bete pasatxo izan daitekenaren lanak amaitzen. Oraindik ordu betea ez da iritsi, ordu bat oraindik 57 minutu, 58 minutu, errekorra agian ez du beteko, baino kriston froga egin duela zalantzarik ez. Indartxo ikusten dugu, sufrimendu aurpegia baita ere, Fraisora azkeneko aldiz igotzen, seguru oso pozik daula, eta laiztera lapabera hartuko du, eta ea nola bukatzen duen lasterketa. Alegiarrak, hasik esan daiteke etxeko frogan ere badagoela, behintzat gertutasunagatik etxetik gertuen izango duen froga izango da. Ez da erraza izango horren beste esfortzuren ondoren Fraisoreko aldapan gora abitze hori, ikusten da ez dela ari xamurrenak pasatzen, baina xamurtuko dio aldapa hori ziur, txapeldun izan daiteken edo izango denaren pentsamendu horrek. Oker ez banago Paularen lehenengo aldia hemen, Andoainen, beti etxera, Zizurkilen, eta agian lehenengo garaipena Paularentzat. Punta-puntako trialeta, igeri ondo, korrika ondo, bizikletan ondo, ez dakit ze egiten duen gaizki emakume honek, eta hortxe ikusten dugu, Fraisoro aldapa bera, eta hankak batzutan mina handiago aldapa bera aldapa gora baino. Bai, mina izango duela ziur, aldapa gora eta beherare bai, goi mailako errendimendua izan da gaurkoan ikusi duguna Paularen partetik, non lehenengo momentutik hasik bakarrik aritu den, batez bizikletan behintzat, bizikletako saioa erabat bakarrik egin du, distantzia markatu du eta distantzia mantendu ere bai, aipatu dugun bezala minutu eta terdiko diferentziarekin sartu da eta gainontzeko taldea trantsizio gunean. Hor, iruditu zait Mai zetorrela, eta hala izango zen, hor momentutxo batean atzetik ere ikusi ditugu eta Ainhoa eta Cecilia, eta ikusi egin behar Mai gai den eusteko bigarren postu horri, pozik egoteko postua litzateke Paularen erakustaldiaren ondoren, eta oraindik azken kilometro terdi edo 2 kilometro horiek luze egin badaitezke ere, gustora egoteko arrazoia litzateke, lehen aipatu du gaurkoan podiumen sartzea, ze goi mailako kirolariak ditugu gaurkoan, eta goi mailako errendimendua da gaur ikusten ari garena. Mai ematen zuenez tartea irekitzen saiatzen ari da, atzetikan Ainhoa eta Cecilia zituen, eta oso urruti beste kirolari bat zetorren. Konkretuki ezakegu zein den, baino agian sorpresa hor izan dezakegu, eta hemen gura aurretik ere oso gertu pasada. Eta Paula ja azkeneko aldapatxoak pasatzen, hor ematen du ez dago aldapa handirik, baino lasterketako momentu hauetan denak egiten du mina. Orduan Paula ja gogoz eukiko du ja 180ko bihurgunea eta metabidea hartu nahiko du. Bai, oraindik ere nahiko arinari bada ere, lehenengo sektorean zuen arintasunik ez du Paulak, sumatuko du eta gainean izango du aurreko kilometro guztietako esfortzua eta nekea, baina Johanesi lagun izan zaion bezala, seguru Paulak berak ere lagun izango duela, txapela jartzeko dituen aukera handiak ez esategatik, zozketako boleto guztiak Paulak berak erosiak dituela dagoeneko. Eta gogoan izan behar dugu, egin dela hilabete batzuk, abenduan, Paulak Zizurkilgo gau krosa etxera eraman zuela. Beraz, hilabete gutxitan, agian bi garaipen eramango ditu hemen Zizurkilen. Alegiarra Zizurkilen nagusi bai. Eta hortxe kilometro eskas faltako zaio Paulari helmugara iristeko,
Gizonezkoekin pasa zaigun bezala ez dakigu seguru zein izan ote daiteken bigarrena, baina aurre ikus daiteke Mari izango dela, Fraixoron gora ikusi dugun erritmo horrengatik. Bai, tartea irekitzen saiatzen ari zen, ez dakigu lortu duen ala ez. Gora lehenengoa iritsi baldin bada agian alapa bera tartea handitzeko aukera izan du, eta bueno, hementxe ikusten dugu beste kirolarien helmugaratzea, denak pozik, sufrituta, azkenean temperaturez da bajua izan, orduan beroa pasako zuten, eta hementxe ea Paula iristen den, eta nesken lehenengo bigarren eta hirugarren postuak ikusten ditugun. Ikusten ditugu antolakuntzako kidea, konfetiekin ere zain, lehenengo emakumea iritsiko zain, eta ziur konfeti eta helmugago zinta artean pozarren ikusiko dugula Paula. Hortxe hainbatetan aipatu dugu 180 graduko bihurgune hori, eta orain aldapak ere pixka bat laguntzen diola, azken metroetan sartuta Paula, alegiarra, eta Johanesen gixan badirudi podiumeko lehenengo kajoi horretan ikusteko aukera izango dugula. Ea Paulak Johanesen modura, muixutxoren bat botatzen du bideora, kamarara, eta ez dakit. Paula nik uste pixkat izutuagoa dijoala, lehen ikusi ditugun arazoak nahiz eta gainditu, hankoiek momentu enten garratxika ibiliko dira. Ez dakit aukera izango dugun beste aldean, gurutzatuko diren Mai, Ainoa eta Ceciliarekin. Agian gurutzatu dira ez dago ikusi, baina esango nuke tartea nahikoa dela ez gurutzatzeko. Bai, Johanesek Urkoren gantzuen tartea baina handiagoa egin du Paulak gainontzekoen gan, eta hortxe du aurrean lehenengo emakumezkoa helmugara bidean lagunduko duen bizikleta, horrek berak ere lagunduko dio ideia bat egiten zenbat falta zaion jakiteko, eta hortxe erreka bazterrean doalarik, azken metroetan sartuta, buruan ziur aurretik egindako entrenamendu eta lasterketa guztiak izango ditu. Paularentzat hemen irabaztea seguruna berezia da. Azken alin kanpoan lehiatzen ibilitakoa da, eta etxean lehiatzea, etxean irabaztea eta etxekoen gertu irabaztea seguruna oso pozgarri izango da, eta baina azkeneko kilometroak, 900 metroak hartuko ditu korrikalariak. Azken bihurgune bat bakarrik falta zaio Paulari, metara edo helmugara bidean abiatzeko, hortxe dugu Paula, erritmo bizian, erabat nagusi, atzean emakumeen lasterketako beste kirolaririk ikusten ez delarik, eta nabarmen gaurkoan Paula irabazle, lasterketa bikaina egin da, nik uste izugarrizko erakustaldia eskaini digula alegiarrak, eta pozik egoteko arrazoiak ditu, Johanesen gixan, txapela izango du buruan, hortxe irrifartxoren bat ere iruditu zaigu, esfortzuaz gain, posteko edo pozarentzako tarte ere baitago, hor ezagunen bati kaso eginaz, azken metroak gainean, publikoari kaso egin, eta zorionak Paula, zurea da garaipena, Paula del Pozo, Zizurkilgo duatloiko laugarren edizioaren txapeldun. Zorionak Paula, esan dakoak kriston lasterketa egin du, bera bakarrik, lehenengo 5 kilometroak izan ezik, eta kontuan hartzeko kirolaria, Espaini mailan, Euskal Herri mailan, eta bigarren postuan zein helmugaratzen den. Horixe da jakiteko falta zaigun datu bakarra, gizonezkoen podiuma badugu, eta emakumezkoena falta zaigu osatzeko, oraindik ez da bigarren emakumezko horren arrastorik, apustuak egiten hasi gaitezke, eta posible da, edo ez da posible da segituan izango dugula bigarren emakumezko hori, eta akaso bigarrenaz gain, taldetxo bat etorri daiteke azken metroetako sprint bat ikusiaz. Ikusgarri izango litzateke ez, azken metrotan sprint bat izatea. Hementxe Cecilia dator bigarren postuan, ematen duenez, lasterketa hasierara bueltatzen gara, eta Cecilia zijoan bigarren, eta ematen duenez, bigarren helmugaratuko da.
Badirudi Cecilia berak puntutxo bat gehiago izan dezakela Ainoa eta Magic baino korrikako sektorean, lehenengo korrikako sektorean nabarmen ikusi da Paula eta Cecilia biak alde eginda hasi dutela lasterketa, eta orain hirugarrengo sektorean puntutxo horrek lagundu dio antza bigarrengo postu hau lortzeko, azken metroa gainean, publikoa txaloka, eta hortxe Cecilia bigarrengo postuan zizurkilgo duatroiaren laugarren edizio honetan. Orain dela gutxi, eta Ainoa Murua, hirugarren postua lortuta azkenean. Bai, Ainoa hirugarren, marka handiko emakumea eta podiuma ere osatu dugu, beraz Paula, Cecilia eta Ainoa emakumezkoen podium honetan. Haze lasterketa, oaintxe maili iristen, estututa jundia azken momentura arte, seguruna azkeneko esprinak egon dira azkeneko rektetan, eta azkenean esan dauka Paula lehenengo, Cecilia bigarren, eta azkeneko postuan Ainoa Murua izan dugu. Hortxe ikusten dugu zarauztarra pozarren, honek ere pozik egoteko moduko lasterketa egin du, eta akaso horrelako duatloietan ere nabarmentzen dena parte hartzaileen arteko giro ona da, ezta, Maria? Egia esan esan dauka lehen, hain dela 3 urte sartu nintzen mundu honetan, eta esango nuke lagun pila baten ditu dela, lasterketa ondorengo momentuak hoberenak dira, orain barrikotarekin, zeo zer jan, indarrak hartu, eta, lasterketan gertatu direnak komentatu, ez? Deni gustatzen zaigu komentatzea zemuz juntza egun, eta, oain disfrutatzea. Lasterketa egin dute, eta giroaz disfrutatzea. Eta hemen txemetako irudiak, hainbat ezagun ikusten ditugu guk ere, helmuga gunean dagoen Anoa gune horretan, izan hemen herritarrak izan daitezkenak edo eskualdekoak, baita goi mailako kirolariak ere, denak ere, azken, neke horri buelta emateko edanak eskutan dituztela, janak eskuetan dituztela, eta baliatuko dugu akaso momentu hau, elkarrizketen aurretik izango dugun momentu hau, berriro ere antolatzaileen nagusiei behintzat aipamen egiteko, gaurko duatloi hau posible egin dutenak, lehen aipatu bezala, Zizurkilgo duatloiaren lantalde antolatzailea, Danena Kirol Elkartea, Zizurkilgo udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Euskadiko Triatloi Federazioa, Gipuzkoako Triatloi Federazioa, eta babesle nagusiekin utziko dugu aipamen hau, Garajes Tolosa, Etxe Ondorekin, Aburuza Sagardotegiarekin, Zabala Sagardotegiarekin eta Laboral Kutxarekin. Eta talekideek hementxe ikusten ditugu, ni behintzat ikusten ditu talekideak hor indarrak hartzen hemen gure frentian. Esan duguna ez, momentu hauek dira komentatzeko ze mozkuntza izun, ze minak dazkatzun, eta deskantzatzeko eta deskonektatzeko momentu hori. Bai, ziur hizketagai ez direla izango, lasterketa hasi aurretik hizketagai ziren eguraldiak eta abarrak, oraingoan, pasatako sufrikarioak eta ustutako indarrak izango dituzte hizketagai, oraintxe eta hau da politena kaso, ez? Lasterketa buru izan diren eta lasterketaren garaile izan diren korrikalariak ikusten ditugu, beste edozein korrikalari balira bezala edo inongo harrotasunik gabe, gainontzeko partaidekin ere hizketan eta egindako lasterketa eta bere sentsazioak partekatzen.
lasterkariak dutxara joan diren honetan elkarrizketarik gabe izango gara oraingoan, gero sare sozialetan zabalduko dira elkarrizketak eta besterik gabe streamingari amaiera emango diogu. Hasteko eskerrak emanaz noski babesle eta laguntzaile guztiei, baita gaurko egunean zehar eta aste honetan zehar lanean aritu diren bolondres guzti horiei, hemen streaming setean egon garen hori ere bai, eskerrak zuri ere, Maria. Mi esker, aukera polita izan da, eta, bueno, horren urtean ez dakit duen ikusi egean, hemen edo korrika egiten. Bat edo beste amaitzat ikusiko garelakoan, lasterketa politak ikusi ditugu bai gizonezko zein emakumezkoetan, eta besterik gabe agurtu eta beste bat arterakoan geratuko gara, datorren urtean 5. edizioa ikusteko edo ikusmiran geratuko gara, nahi horrekin behintzat, eta besterik gabe eskerrik asko eta agur bat. Aio.